Kontzertu hontan parte hartzeko nire arrazoia edo Saharar herriarekin elkartasun keinu bat izatea da. Iruditzen zait Euskal Herrian oso presente egon den gai bat izan dela, haien egoera, eta denborarekin pixkanaka higatuz joan dena, eta holako ekimen bat izan daiteke berriro ere gaia mahai gainean jartzeko modu bat. Espero dut kontzertu on bat izatea, kontzertu hunkigarri bat izatea, eta bestalde Saharar herriaren errealitatea ezagutzen ez duenarentzat, kontzertu hortatik aurrera gaiaren gainean edo gertuago egoteko aitzakia bat baita ere.